esan nahi dugu aurten gure otarra eta saskiek sorpresa berezi bat dakartela. Odurriozola Ardoakeko lantaldea Marea Urdina elkartearekin jarri da harremanetan. Guk zer egin dezakegu jendea sensibilizatzeko, kontzientziatzeko eta aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioa lortzeko? Bueno, gure ideia honako hauxe da. Aurten, gure dendetan saltzen ditugun otarra eta saski guztiek tarjetatxo hau eramango dute. Eta tarjeta honekin Odurriozola Ardoakek diru ekarpen bat egingo dio Marea Urdina elkarteari. Beraz badakizue, gure otarrak erosten dituzuen momentuan, Marea Urdina elkarteari laguntzen ari zarete. Deno bai gera Marea Urdina. Aupa zuek.